Ego ditugu bifurrenetako lehenengoa ingo aurkezten dugu, eta bertan indikatzara idazle eta kultureragileak lideratuko du maingurua, Joseba Sarrenaldea eta Albero Patza idazleen artean. Hainbat hausnarketa egin ahal izateko, literaturaren gainean. Beraz, nik ez dut gehiagorik esango, ongi etorri denok eta eskerrik asko Bilbosarra Euskaltegien izenean etorri izanagatik. Nahi duzuenean, hasi asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, arratzalde hon guztioi, segit ondo entzuten den. Bai, ez entzuten handik ezak, ditu zeit. Bueno, konponduko du. Bai. Jartekoak ez entzuteko isidu dute, eta nahi piztu behar baratzen. Bai? Beraz bai? Bueno, saiatuko naiz, hola egiten, eta gero bildu datorrenean garrasi entzuten baduzue, bainale etxiatu dela berriz ere hau txau. Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko, lehendabizi Bilbosarra Euskaltegiari, aukera hau eskaintzeagatik, guztioi, hainmaite ditugun gaien inguruan, hitz egiteko, gogoetak partekatzeko, mainguruan ikasteko ere bai, zalantzari gabe. Aste osoan zehar bestelako jardunaldiak ere izango dira, eta hartutene obra nolabait ardatza hartuta. Gaur jorratuko ditugun gaiak bere baitan hartzen ditu obra horrek, gaur jorratuko ditugunak eta hurrengoetan ere jorratu aldirenak ze beretan lan martula da. Liburu batera eta esango nuke pare bat aste lehenago, Euskal Telebistan, Sautrela izeneko programan Asier Etxeberriak elkarrizketa egin zion Ramon Izarritoriari, eta bertan esaten zuten mikromunduak biltzen dituen makromunduak dela ere martutene. Bueno, aukera ematen du mikro horietako batzuk hemen plaza hontan bintzat ona ekartzeko. Euskal literaturaren inguru mailan kokatuko dugu gaurko solasaldia. Gai posible batzuk aztertu ditugu eta pentsatu dut aukera izan zitekeela hemen jorratzeko, gero zer ateratzen den gure gonbidatuen esku egongo da. Euskal literatura ez da, azken 40 urte hauetan sortu, baina nun bai jarri behar genuen nolabiteko muga eta joan etorri horretan ibiliko gara iruditzen baldin bazaizue, denbora tarte hori modu malgu batez hartuko dugu irizpide modura. Nolabait esateko mapan hor kokatuko dugu koordenatu horiek. Eta lehenabizenik aitorpena egingo dizuet, zen ni martutenekoa naiz. Eta ez da hitz egiteko modua, ni martutenen auzoan jaioa naiz. Auzoa edo Donostiako parte den edo ez den zalantza egiten duen auzo horretan sortua naiz, eta hango pertsonaietako bizilagun ere konsideratu dezaket nire burua. Martinek aipatzen duen tren burrumara horretan sortutako naiz, nire hori ere beraz baditut bestelako arrazoiak ere gaur hemen oso txoratzen, egoteko. Nerekin, zuekin, Joseba Sarrenaldea, Jurretan jaioa, literaturako ia genero guztiak landu dituena, poesia, novela, narrazioak, saiakerak, denetarikoa egina da, eta bere lanak erbestetik idatzi eta zabaldu dituena, izenik gabeko ez lekuetatik, 2016 urteko azaroaren hasieran Etxepare Euskal Institutuak Habanako Unibertsitatean Euskal Irakurle izendatu zuen Sarrenaldea, eta gutxe jakintzen Habanan bizizela, zenbait urte lehenagorik. Bere lana ezagutzen eta miresten dugunok, agian mapari gabe ere gozatu dugu eta gozatzen dugu zalantzari gabe. Gero Epantza berriz, Iruña jaioa, lanbidez itzultzaile, bokazioz idazle, ibilbide oso oparoa duena kazetaritzan munduan ere bai, euskalgintzaren esparruan,
bereziki interesatzen zaiguna, esan bezala idazle gisa. Lehendabiziko idazlanak fanzinetan argitaratu zituen. Antzerkia, olerkiak, narratioa esparruetan ere uzta izugarri ugari eta oparoa. Beraz, bioi, eskerrik asko, mila esker benetan gaur, hemen izateko aukera hau eskaintzeagatik. Lehendabizi, hainbelu zurekin hasiko naiz, eta hasierako abiaburuko gogoeta bat eskatu behar dizut, mikromundu, makromundu, martuten da, aste honetan ardatz edo izango den obra, eta zeuk zure liburutegian, zure liburutegi pertsonalean kokatzen dut. Ez dakit, azteko eta bat, Gozarra euskaltegiari, zera ona etorreazteagatik, ez da biziko aldia, ez dakit oso fitxaje fijoa, eta baina beti pozik etortzen ez, are gehiago hain kompainia gaur egotera etortzen ez. Orduan, non dudan martuten liburutegian, oso urru dudala, oso goian dudala esaten bali badut, ematen du eraria zer honeita horretu dudala. Zera oso behean dudala, oso berean dudala esaten badut, ematen du, ez dakit, behar bada, egerean dudala, ez dudala behar bina beratzen. Niretako ez dakit, martuten sobreski izanen da, azken urteetan, azken hamarkadatan euskeraz idatzilean artefakto literario edo potente edo indartsunetariko bat eta niri idazle gisa, niri eragiten dena da niri hori nik alakorik sobreski niri zede idatzi ezin izanen dudalako eta batez ere bere eraikuntzagatik, bere barne eraikuntzagatik, bere makro eraikuntzagatik eta bere mikrosaretze horregatik ez. Eta nola uztartzen dituen hor badire pertsonen aurrusi batzuk, baina horietaz aparte hainbeste egoera, hainbeste pentsamendu, hainbeste gogoeta, nola doan gogoeta hori pertsonaletik unibertsalera eta unibertsaletik pertsonalera eta unibertsala batzuetan euskaldunen gainean edo euskaldun mundua, euskal komunitatearen gainean eraikitako zera inbidiagarria da eta ikaragarria da ambizioa. Batez ere niretzat da lan ambiziotsu. Eta garraten du 10 urtez zela hori idazten. Gero bertzeratu bat eman zuen. Ez dakit nahi zorritzen bark eman zuen. Eta edat hori, berez hasierako jatorrizko lana, nola zen 2.300.000 karaktere zituela, 2.300.000. Eta hori azkenean argitaratu zena 1,5 milioi karaktere inguru hortan edo gelditu zela. Beraz, batzuei, eta irakurri batzuei, nintzatu nahiz batekin baino gehiagorekin, eta tortu izan dit, ezin izan du da bukatu, mardulegia egin zaiola, haundiegia egin zaiola, galdu egin dela bidean, eta hala ere, liburuaren eren bat, nolabait ere, sakrifikatu zuen, eta zerbait, eta segazki, Joseba ere errandezake garako zerbait, idazle bati, liburu batean edo bere lan batean, idazlan batean, lerro bakar bat ere sakrifikatzea, zenbat kostatzen zegoen eta ze lana ematen digun ezabatu behar izatea, nahiz eta begiristako izan, ezabatu beharra daula. Zera, hain enbertze ordu, enbertze izerdi,
hainbertze ahalegin kostatu zaigun lerro hori, bueno, nire kasuan, kapitulen kasuan, hori txapelak etzeko moduko da, niri erlidakete garralatorik. Nik ezpat aterako nuke, eta zeren nire aitaren etxea defendituko nuke, eta niri ez didate zortziun mila karaktere kentzen edo, lapurtzen edo, zabatzen edo, lasten. Ez. Eta hala ere, disiplina espartano hori, eta ez dakit, editorearen iritzia ere, iritziari kasu egiteko, eta iritzi horren aitzinean amore emateko ahalmen hori ere, hori bigarritxua eguditzen zain gaia. Beraz, ez dakit. Bueno, zabortegiaren zer hori, diferente, niretzat idazlearen tresna importanteena papertegia da. Niretzat botatzen dut argitaratu baino askozaz gehiago. Zera baina, Ramonen ibilbideari buruz, ni ustez, zaldi bada oso polita novelaren hasieran, eta da, liburua, novela, ez horretan, ez dala abentura baten kontakizuna, ezik eta kontakizunaren abentura bat, ez da. Nik ikusten dut novela hori kontatzearen kontatzeari kontatu beharraren, kontatze horren historia badela, eta bere aurreko lan guztiak ere, ez da, nire ustez jamar duten argitatu da, beste liburu pile bat argitaratzen den sasoian, ez da, baina nire ustez niretzat behintzat oso importanteak izan ziren Ramonen aurreko liburua, ez da, egunerazten delako, un metro izan zen gauza berezi bat argitaratu zenean, planteatzen zituen hainbat teknikoki ez, idazteko orduan. Ena Jesus berdin, Ena Jesus eta objektivismoaren gaia, idazketari buruzko reflexio bat. Eta, bueno, bihotz, liburu guztiak, liburu guztiak, eta ensaioak ere, aberriaren alde eta kontratan ustez, beti egin dituen planteamentuak dira hori, oso interesgarriak, hori, gure arazoen, edo idazle moduan ere, nola kontatu daukagun errealitatea, ez da. Niretzat importantea dira zentzora. Ez que nola baitere, horiek guztiak bartuten baintan. Eta horretik idatzitako guztia bartuten dago. Ni momentu batean pentsatu, erakorri nola lehenbizi baldin. Ni pentsatu, zezarrituak, ze idatziko du? Hemendik aurrera. Osea, zer bizit nola gainditzen alduen hori, baina gero, nola baitere bere hor, ez dakit, bere literatur, ibilbide guztia nola baitere isurizuan liburu hortara. Ni harritu naiz, gero ez liburu hortara. Baina, entzatan pixkat argi-darria, baina sinale hona ere bada, horretik baduelako zer kontatua, zer berritua, zer harakatua, eta hori guztia. Gailurra ere izten denean beti esan izan da, ez da? Urrutiago dauden beste gailurrak ikusteko lekua horixe dela, ez da? Bere bide osoan zehar egindakoa, teknikoki ere, ausarta, arriskuak hartutakoa da. Berak esan du, bereiziki galdetu izan zaionean, oberrari buruz, ez bakarrik Martoteneri buruz, euskaraz idatzi beharra zegoelako egin zela idazlea. Idazlea euskaraz ekoitzi edo euskarazko literatura egin gabe zegoelako edo egin beharra zegoelako, edo esan da, egin zela idazle. Eta
Eta horrak nahi nuke momentu batean, ze euskaraz bizitzeak, irakurtzeak, idazteak, jolasteak, aitatzeak, izagatik. Militantzia edo konpromiso linguistikoa oraindik eskatzen ote duen galdetu dizu. Bueno, baina konzepto, esan duzu, militantzia eta kompromiso, egizango nuke gauza bat, militantzia eta kompromisoa lotuta daude gure atmosfera kulturalean sakrifizioarekin, batekin. Niri ez eizkit sekula gustatu, ezta? Niretzat, esate bateko nire ustez, nik gustatzen zen literatura eta idaztea, eta euskera hizkuntza bezala gustatzen zen, nire ustez da gaun tesoro bat, eta orduan nik ez dut ulertzen hori sakrifizio badalako badakit, egoera herri hizkuntza aztertu daukagula, herri mugatu bat, oso mugatu bat, baina nik ez dut lotzen hori sakrifizioarekin, nire ustez sakrifizio gehiago da atleti izale izatea. Eta egon behar duzu parentzi gara, bost bat galtzen duzu, eta duzu, astero. Eta hori ematen du, zera dela, jendea komunikabide guztietan dago, goraipatua eta prestigiotua turista izatea. Turista bat normalean da, idiota bat, ez duena, badakiena nora duan, irten aurretik, eta gero, beti dagoena, behia konfirmatzen zaio, edo konfirmatzen zaio nazu ezagutzen, eta da, bizimodu oso sakrifikatua turistaena, eta gero gainera kontatu behar du, ez dakit piramideak ikusi dituela, eta nire igual kartzen du aixotasun bat. Gero da, mendizalea, eta ez da mendizale nahi esango, esate baterako, ez, baina okerrena, ematen du, empresaria izatea, oain deitzen da, figatu naiz zera, interneten eta emprendedor esaten dela, da dirua bilatzea, eta dirua ematen du dela gauza, zera, dirua zeroste egiten duzu gero diruarekin, lan gehiago, gastatu. Osea, nire ustez, hori behi dala sakrifizio eta bizimodu gogorra zera. Eta, guri masokista lan bezala presentatzen zaigu, egia da, gure politika neko desastrosoa dela. Baina, ez dakit, nik ez dut ikusten hori konnotazio negatibo egin, eta ni behintzat gure egia da, gu euskaraz egiten hasi ginen, euskaraz idazten hasi ginen, ni behintzat debekatuta zegoelako. Batxillerra egin duen, nik asignatura egin duen, formación del espíritu nacional, eta Valladolideko meketrefe bat geneukan, kulturismoa, gimnasia eta la formación del espíritu nacional erakusten. Eta, gu erakusten ziguten guztiaren kontra, kapitalismoa, erlijioa, Espainia eta guztiaren kontra jarri ginen, ilusio horrekin, bestelako bizitza baten alde, ezta? Baina ez dut uste hori negatiboa den, negatiboa niretzat izan zen, sarri ziguten guztia, ezta? Eta hori da, eta dilema bezala planteatzen bada militantzea eta hori, ez dakit. Baina nire bintzat reivindikatuko nuke, nire bintzat momentu batean, zegu gaztea ginela eta esaten zigutenean, euskaraz idatze behar dut, zerratik. Ematen zuen, atera behar genituelan filosofia, Immanuel Kant edo ez dakit nor, eta Javier Marias esplikatzeko, edo Julian Marias esplikatzeko, zerratik euskaraz egin, eta ez imperioaren hizkuntzan, eta niretzat lagungarri izan zen, simbolo bezala, Celso Emilio Ferreiroren bertso bat, ezagutzen duzuen, deitado frente a Omar deitzen da, poema gallego bat,
eta horre esaten du, lingua proletaria de un pueblo, falba porque sí, porque me peta, me da la gana, bueno, nahi duelako, gustatzen zaiolako, eta barrutik ateratzen zaiolako, ez da. Eta nire ustez, importantea da hori, askatasuna, zerrat egiten du, nahi dugulako, eta nire ustez, ideologia dominantearen eta gainean daukagun botere harremanen ondorio da nire ustez, masokismo sensazioa baten du, independentziaren alde egotea edo dela, osa masokista bat, imposiblea da, zer. Jode mundu guztiak nahi ditu gauz imposibleak eta ze pasatzen da. Ez? Da mundu guztia da gartzai eta ze pasatzen da. Bueno, ez da gite zer ikusi. Ez da gite, azken batez, momentu batean, bai planteatu izan da, Euskal Literaturak eta Euskal Idazleak dutzen ditutu planteatu izan zaila. Eta gero gainera, errariztan dutela, nik uste zen, Victoriak ere, euskeraz idatzi ez balu, segurazki ez zukela idatziko. Eta nolabait ere, euskera izan zela, bultzala eman ziona benetan idazle izateko. Zergatik, ikusten zuelako zor, edo utxune bat, edo behar bat, edo premia bat, edo bazen. Eta orduan nolabait ere, hizkuntzarekiko konpromisua hori, nolabait ere, berak gauzatu zuela, edo berak bideratu zuela literaturaren bidez. Orduan, nik uste dut hori, batez ere gure belaunaldian, Darle Frankori gertatu izan zaiola. Nik nire kasuan, erran dezaket, euskaragatik ez balitz nintzatekela idazle izanen. Ez dakit, nik oso goiztiarra izan ez gauza batzutan. Eta nik berehala erabaki nuen idazlea izan nahi nuela. Eta guraso sekulako atxekabea. Ez zen izanen segurazki manien lehenbiziko atxekabea, baina gero, noiz bai, 6, 7, 18 urtetan bai erabaki nuela. Nik duela idazle izan, nik euskal idazle izan. Eta zergatik, segurazki ja orduan 17, 18 urtetan, banuelakoz, xarrik ere aipatu duena, edo atxagak ere aipatu izan duena, behin baino horretan ez, nolabait ere behar etiko horregatik. Azken batez, txikiaren alde jartzekoa. Nik ez dakit berdin idatziko nukeen erdaraz. Nik, izan menka erdarazko artikulu laburrak eta idazten ditut. Eta noiz edo noiz, etortzen dut izan dudala tentazioa. Eta orain erdaraz idatziko bat zer gertatuko ditzateke. Edo ze aterako ditzaidake. Eta igual, behar etiko horrengatik, edo behar bada, kanpoan uste, baina gotza hundiagoa, egiten duelako. Nik badazpadaren nahiago etxean. Nahiago nireekin eta guretan. Erdal idazlea izatea ere zaten. Euskal idazle izatea, izan daiteke batzutan pozgarria, batzutan ez zaitarazen, baina erdal idazle izatea batzuek aldapak ere izateko dituzko. Hemendik kanpora dena eguzkia eta dena guraldi ederra eta dena errezaren. Idazle izatea ez da. Badabide, ez dugu aipatu eta aipatzen ari zarete, baina belaunaldien arteko jauzia ere aipa daiteke. Ez dut honekin inundik ere esan nahi beste belaunaldi bateko bat zaretenik. Aurretik bat pare, ez dedik gaizki ulerturik izan. Zure garaian esaten denean, beti gure garaia hau da, dena adina dena delarik ere.
Baina belaunaldi desberdinek aipatu duzu, ez da? Garai baten egindako hautua, garai hortan euskara bera debekatuta zegoela, agian txikiaren alde eta sakrifiziorik gabeko konpromiso alai eta gozagarri horren alde egina behar bada, egitea behar bada, garai horretan konpromiso etikotik gehiago ulertzen zen gaur egun baino? Ez dakit. Bueno, idazleek igual aipatuko dut bide batez, esan duzun idea bat errukatuta, nire gurasoen belaunaldi. Gurasoa gerrako umeak izan ziren, konplejo handiarekin bizi zutenak euskaldun izatea, agindu horrekin, isildu ez problemarik ez izateko, eta zer horrekin, ez da? Nik uste majoritari izan zen jarrera horrekin. Eta, bueno, aipatuko nuke, nire aita, bane hasi nintzenean euskaraz idazteko, nire aita rentzat zen arazo bat. Bazekien, nahi duten sartu idazteagatik, baina bestela igual beragola bizizuen, ez da? Eta duela 4 urte, 5 urte hil zan, eta hil orduko nik beraekin izan azken konversazioan ere hori, telefonoz, eta zer egiten duzu, eta zanean liburu bat amaitu dut, eta oine Banako Universidaden Mondostie Ierra zera klasik emoten da, baina klasik zerenak eta literatura. Eta berak esan zidan, baina Jose, bierri, nosaziko zen. Eta nire ustez, bueno, hori da aurreko belaunaldia, zego ez da belaunaldi bat, edo jende nire aitaren belaunaldikoak izango ziren, Gabriel Aresti edo Mirante, marziano batzu ziren, Joni Txaide, marziano batzu ziren. Eta gero gure belaunaldia, gorengo belaunaldia, ez dut ezagutzen nien aldetu edazuen, baina impresio bat hartu dut, ez? Gure belaunaldian, hasi ginen nire behintzat Durango nezen euskeraz egiten ja, euskeraz egitea herrian, hirian, nahizetik inguru guztia euskalduna zan, euskara etxeko hizkuntza, mendiko hizkuntza zan, mendiko eta etxe barrukoa. Hirian ezen egiten espazio publikoa, bazarretan gauza zan. Eta gu, 14 urtekin, hasi ginen errekuperatzean euskara, ilusio, dena dela horrekin, ezta? Eta ilusio horrekin, pentsatzen januelako, zegoela mundu hori, ez? Imaginatzen dut, Argelinoak, Marcuse, Sartre, Txegeba, ez da gizzer nebulosa hori, ez da? Eta errekuperatu genuen euskera, ilusio irautzaile independente berdin da zelan definitu, ez da? Eta ni orain itzuli naizenean nik ez dut ezagutzen, da oso aldatuta dagoenengo giroa eta lehen, ez da? Baina ez egonitz naizenean gazteekin, ikusten dut, gure orduko jarrera zan, debekatuta zegoen eta ilusio askatzaile bat. Orain, euskera babestuta dago, eskolan derrigorrezkoa da, eta ni justu adin horretan, adin hori nire ustez importantea da, 14 ikusten dut pultsio erdaltzale bat. Ikusten ditu gazte asko, nire impresio da behintzat, adin horretan erderara hotzen dutenak. Eta nik imaginatzen dut, badagoela nebulosa bat, telefonik bidez, badagoela nebulosa mediatiko ez da gizet, gu geneukan nebulosa horren antzekoa edo zera, bultzatzen dituena erderara, ez?
Baina hori da impresio ezjakin bat. Martutenen aipatzen da, ez? Martutenen momentu batean aipatzen da, berak Martinek, nola dioen, berak, ez zuzen ere, ez arbitoriaren esperientzia dela, ez? Euskara batik izan ez balitz, segurazki etzela idazle bilagatu du. Eta berak dio momentu batean, idazle gazte batzuek diote ez hori modu naturalean atera zaiela. Eta nik ez du sinesten. Nik ez dakit, momentu honetan, ni baino gazteagoko euskal idazle batek zergatik jotzen duen euskarara eta ez zerderara. Ez dakit, segurazki, ematen du, printzipioz, euskaraz ezitako eta azitako gazte batek oso modu naturalean besarkatu beharko duke euskara hizkuntza ere literario gisa eta liburuak sortzeko. Baina ez dakit zen puntutaraino den hori egia edo nolabait ere ezote da. Ni susmatzen dut ere segitzen oraindik gaur egun ere bada hola alako euskara hautatzen dutenen artean nagusiki badaola alako taupada militante. Behar bada, eta oso seinale hona litzateke modu naturalean hautatuko badute, eta segurazki egonen da holako kasuak ere izanen dira. Nik uste dut ala ere hizkuntzaren egoera ikusita Josebak aipatu dituen fenomenoak nola gertatzen diren ikusita ikusitza dut pentsatzen, badaola, oraindik badaola, eskerrak dara. Halako taupada militante bat euskararen autua egiterakoan. Dena dela, gaur egun, eta zarbitoreak berak aipatu du legunean aipatzen zuen elkarrezketa batean. Nola, lotxa gutxiago dagoen euskaldunen artean erdaraz egiteko. Nola, kazetariren batek eguzkitzen. Aipatu zuen duela 6 hilabete edo 8 hilabete idatzetako artikulu batean, nola, Euskadi Erratiko erredakzioan gertatutako zera bat, nola ari ziren, hor kazetari batzuk, erderaz, barra, eta oso normal. Eta orduan momentu batean, euskitzea sarratu izan, eta kargu hartu ziren. Zea izaete, hemen non eta Euskadi Erratian, hemen erderaz hain normal. Eta bueno, eta gero, erakotatzen zuen artikulan, etorri zitzaen, kazetari horitariko bat, eta galdetu zion, ia problema non ote zegoen. Orduan, hau da, gero eta justifikazio gutxiago behar dute euskaldun batzuek erderaziteko. Eta hori hor dago. Igual hori ere normalizazioa da. Ez dakit hori normalizazioa da. Orduan, zer justifikazio behar du gazte euskaldun batek euskeraz idazteko? Ez dakit. Igual normalizazioaren maila berean gaude, dena oso kalidoskopikoa da, egoera zenbat euskaldun, horren beste egoera, horren beste erantzun, eta zer da hori, baina garbi dago, ni momentu horretan arrazoi batengatik edo beste batengatik, ni momentu horretan gauzek importanteena, eta gauzarik pozgarriena, eta gauzarik positiboena da, eraunaldiak etortzen ikusten ditugula, segitzen dutela. Badakit hori lan zera super obsesiboa ez, katea ez da eten. Bueno, ez da eten, eta hori ikusten dugu unero, eta ikusten da Bizkaian, ikusten da Gipuzkoan, ikusten da Araban, ikusten da Nafarroan, eta ikusten da Iparraldean. Eta urtero ateratzen dira eta sortzen dira idazle berriak. Beren proposamenak
ekartzen dituztenak, beren gabeziekin, beren, ez dakit, alderantziz, beren asmakizun berriekin eta beren artefakto berriekin. Eta hori nik uste dut, horri begiratu behar digula gehiago, batean, edo goera batzuk ikusita, eta gauza batzu ez ohartuta, edo atsein ez ditugun faktore batzuk hor daudela jakinda, aurten ez dakit, aurten zer daude, 5. hilabetean, 6. hilabetean. Netako, ez dakit, Nafarroan berean, 3 idazle berri euskaldun atera dira, ez dakit. Eta, bueno, oraindik 6 hilabete falta dira, ez dira, 2022 bukatzeko. Zenbat idazle berri sortu dira Bizkaian, Bilbon. Seguro, bat, 2, 3, 4. Bueno, ez dakit, hori da, gustatuko zaizkigu, edo ez zaizkigu gustatuko, edo guretzat oso, ez dakit, ja, goiko belandadikoa, goian, goiko apaletan edo, ez zera, gabiltzanok edo, bueno, ez dakit, beren proposamenak igual ez zaizkigu gustatuko, edo ez zaizkigu beteari edo betetzeko modukoak eginen gainean. Hori hor dago. Orduan, zergatik hautatzen duten euskara, zergatik, azkenean, auskalo eta batzuetan, ez dakit, hain garrantzitsua den baizik eta emaitza, ez? Hombre, faktore psikolinguistikoak, bueno, euskal literaturan edo soziolinguistikoa aztertzeko, ongi daude, baina niri irakurle gisa, eta euskaltzale gisa eta euskaldun gisa, niri ikaragarra iruditzen zelena da, liburuen da batera joatea, eta liburu saltzaileak erratea, gero ikusi, hemen zer dago, eta hor da, nik ere ez diat ezagutzen, nik ere hori ikaragarra da. Bada, kontatzen hori zaretena ere, hizkuntzaren beraren, mikromunduaren beste ezaugarrietako bat. Ez uste dut Arantxa, Urreko, Bizkaia, berak esan dugu ez da, euskal idazleei tokatzen zinela txoria izatea, baina aldi berean horriko bere lan egin eta azterketa bera ere egitea, ez da, nolabait, euskal idazleak gure komunitatearen isla zarete, idazketa prozesuan gertatzen diren, zalantzak diren, edo konpromiso militantziak uste duzue, gizarte osora zabaldu gaitezkena, hau da, egin ditekena euskal idazleen azterketa, komunitate edo azterketa soziolinguistikorat nolabait eramanez edo gehitxoa da, edo presio handiegia hartzen zaio idazleari komunitate osoaren isla dela esaten zaio. A ver, nik esango dizut egia, ni sensazioa daukat, esatea du nik damat egon naiz urtebete baino gutxiago, urtebete baino tarteka. Ni sentitu naiz pixka monigote, idazle moduan, nola ateratzen den idazlea, presentatu behar izan duen liburu bat hor, eta argazkilariak esaten zidan argazkia eta liburu ipini behar nuela hola, eta liburu hola, eta nire beti pentsatu dugu. Nola nire liburuak ez ditut irakurtzen, behartu ninduten ateratzen nire liburu irakurtzen, nire liburu irakurtzen. Ja, urte bete pasatu dut, bi urte horretan. Nire sentitzen dut, nire bintzat idazle moduan sentitu nahi oso arraro. Da guztot distorsiematu da dagoela idazle izaten nire kasuan, evidentemente, eta baina nire ustez orokorrean. Eta idazleari ematen, gure gizartea gero nire ikusten dut errealitatea, gure kulturaren errealitatea da oso eskasa. Eta badauko haula beharra, zera homologatzeko,
identitatea, kultura normal bat eraikitzeko, edo hori da gure asmoa eta gure obligazioa, eta hori, eta aldi berean, realitate hori ez gezurra da, eta orduan, badago hor, nire ustez, gauza distortzio bat, da, nik kanpotik natorren ez igorro betu. Ez nekit zeuden, konversazioa jarraitzeko, ez? Neurri batean bai, baina hor bada fenomeno bat. Gaur egun, nik uste dut literatura guztietan dago promozioa eta promozioa idazleak berak egin behar du. Nola baitere argitaletxeek gainera eskatzen digute promozioa egiteko eta nola baitere erantzun bat ematen du argitaletxeekiko leialtasunez erantzun egin behar duzula. Noiz eta zuri duzuna momentu batzuetan botak zenuke airean eta nabil moniotea edo txotxokila egiten. Gero bada... Baina ez da liburu aurkeztea bakarrik da, representazio bat. Hora gertatzen da, hori beti zinearekin esaten da, zinegile amerikano bat egizatzen zuen, pelikula bat egiten zuela eta pelikula lan handia egiten zuela pelikula maitzen, baina benetako pelikula azten zala, pelikula maitzen zuenean, orduan zabaldu bat zen pelikula, eta hori behizala pelikula eta hemen ere nik uste dut zer hori da areagotuta, hor uste gozan apar bat ez simulakroa dintzeik bat zuena musika eta orduan ura hartu zenean pizka mingarria zan euskal kultura munduko bazituen gauza batzuk egia eta nik behintzat, kanpotik etorren ez da, simulakro hori iruditzen zait, ikusten dut simulakoa, zera, literaturan barruan, euskalgintzare orokorrean, gizarte politiko, hemengo politikan ere, bago gauza gezurpila bat elikatzen direnak eta hori, eta niretzat pixka bat inkomodoa, ez da? Eta, gertatzen dena da, idazleok, bakarrik idazleok, baina eta txabaiok ere, eta aktore kaspaldi honetan, zorionez, euskal aktore batzuk famatu dira edo bintzat lortu dute alako ospe bat, kurioski, bertzen kanpoan, hanin dutelakoz. Baina, nola bitere, aurpegia edo ematen diogu euskarai. Eta fenomeno horrek eramaten gaitu, edo sortzen ditu horrelako distortzioak ere. Hau da, aurpegia eman edo erakutsi behar bada egoera normalizatuago batean behar erlitzateken edo normala edo izan erlitzateken egoeretan. Eta orduan, ez dakit hori gaia baten du zor bat dugula eta zor hori nola baitere, ordaindu. Orduan bai, agertzen gara manifestuetan, agertzen gara zeretan, agertzen gara mila egoeratan, normalean, igual, ez dakit, iskata erdi hartuta, erdi, ez dakit, kompromiso etiko, kompromiso, zenolako kompromiso baten, baina egia da. Dena, hizkuntz komunitatearekikoa, nik ustut ere, bertzela ere azar litekea. Hau da, zer puntutara nio, erantzuten diogu guk, euskal idazleok, euskal komunitateak, euskal hizkuntz komunitateak dituen beharrei. Hau da, bat goaz, ez goaz bat. Eta gero ere, zen puntutara nio
baldintzatzen digun gure lana hizkuntz komunitateak. Hau da, bi norabideetan. Hau da, zen puntutaraino, edo zen neurritan, edo noraino, moldatzen duen hizkuntz komunitate horrek, edo hizkuntz komunitate horren beharrak, edo guk uste ditugun beharrak, hortan ere ez dugulako zasmatzen, zen puntutaraino, noraino araberatzen duen, moldatzen duen guk idazten duguna. Idazten duguna gaien aldetik, tratamenduen aldetik, formaren aldetik, hizkeraren aldetik. Hau da, zenbat bartutene kabitzen dira, adibidez, euskal komunitatean. Euskal hiztun komunitateak zenbat martutene onartzeko prest dagoen urtean, mendean. Zera, bueno, guk ezagutzen dugu, badakigu ematen digu aterpe komunitateak, eta egia da, ematen digu aterpeak, guztian, kanpoan zehotza handia egiten duan. Ematen digu aterpe, baina ematen dizkigu ere bere baldintzak. Hau da, guk aterpe horren arabera jokatu behar dugu. Eta horrek ere moldatzen du, idazten duguna, eta baita idazkera ere. Nola baita ere, behartzen gaitu, eta oso zaila, oso zaila da arau, esangabeko arau horietatik kanpo ibiltzea, jardutea, aritzea. Orduan, harreman hori batzuetan, nik aitu izan diote, euskal idazle bati, baino gehiago hori. Berak, bai, pixua egiten zaiola, karga hondiko, bizkarra gainean, lepo gainean, eraman beharreko karga hondiko kontua dela berantzat. Eta, nik euskal idazle bati, baino gehiago hori aitu izan diote, nik gustora utziko nikek, gustora hasiko nikek, erderaz idazten. Batez ere, ematen duelako, erderaz idazita, askatasun gehiago daola, gauza batzuk idazteko, forma batzuk idazteko, gehiago esperimentatzeko, eta hemen, nola baitere, azkenian, komunitatea elikatu behar delako horrek, baldintzatzen digula, eta nola baitere horri amore ematen diogula. Ez dut gauza 18 hori eginen, bai, badakigu, nola mugitzen garen, doze girotan mugitzen garen, badakigu, zera euskal idazle edo euskal irakurleak zein lan hartzen dituen aintzat, eta enaiz salmentetaz ari, enaiz kopuru ez ari, baizik eta nola baitere onarpen hori, elikatze hori, eta batzuetan, nik ez dakit kontrakarrean ez ote datorren, idazle batek behar lukeen edo amesten duen, edo idazle batzuek bintzat, igual denak ez, batek igual orain zera, Joseba garen iritxatak alako. Niretzat, nahi gauzu erderaz idatzu bat ematen eko du, idatzi, ez dago problemarik. Baina ez dut ikusten hori arazo bizigaren gizartea, ez dut ikusten dilema bezala. Da, problema personal bat, gizarte oso telefonean bizigara, eta nik idatzi du liburu erderaz. Ez dut zertan zabaldu ze liburu da, ez dut ikusten hori dilema bezala planteatu egenik eta termino horietan. Ez dakit. Planteatzen dala, ez dakit. Estandar literarioa ezartzea tokatu zintzaio zuen belaunaldiari, estandar literarioa. Behin hori egita esan daiteke nolabait euskal literaturaren aldamioak,
jarrita zeudela, edo jartzen lagundu zenutela, edo belaunaldi horri egokitu zitzaiola lan hori, nolako etxea imaginatzen duzue aurrerantzean? Aldamioak sendo ditu, badakigu bolo-bolo da bilera berriro ere, euskara estandarra, euskal kietarako joera handiagoa ote duten, bereziki belaunaldi gazte horiek, atzetik datozenak, horra dago, beste asteburu horretan bertan okerezpanago berrian idatzi du Patxizabaletak. Beste, agian beste kontakizun mota bat behar dela hori ere txertatzeko. Nire eritzia, pixka bat gai komplikatua, nire ustez, gu nimentzat, 70ko hamarkadan euskal literaturarik ez zeuden marziano batzuk idazten, Jon Itxaide, Gabriel Aresti, Benito San Martin, eta beste planeta batzu jende eroriak, hemen da nasak baratua, laguntza bere iskera asmatu behar zuen, Rubik berea, eta 70ko hamarkadan bai, etorri izan belaunaldi bat, nire ustez Ramon aurrekari importanteena izan zen, Bernardo Atxaga, eta idazle pilo bat etorri ginen, 70ko hamarkadaren bukaeran, 100 edo 200 idazle. Eta nire ustez, lortu zen momentu baten, kontestualizatzeko esan barra, euskaldunen gaurrekoari gure nik ikusten du gure eraikuntza oso anormala. Eta gizarte hau ere hemen dana funtzionatzen du makinaria bezala, eta normalitatea da, zera dena normatiboa da, ikusten dut beste ikuspegia iruditzen ez dela baten normala, dana oso profesionala dela, eta oso kuestionable. Gure belaunaldiaren lana, eta euskal kontestualizatzeko esan dute gu herri nahiko desastrea gara. Fernando Etxeparek publikatu zuen Inguruen Primitibo askon 16. mendean, da ortografia bateratu zen, uste dut, 1980. Gu gazteak ginen, gu idazten hasi ginen, horri esker. Nire ustez, gure belaunaldi guzti horrek, 200 idazletik gora izango ginen, lortu zuen 80ko hamarkadan batez ere, eta batez ere, Ramos Eizarbitoria esker, Bernardo Atxaga esker, literatura eta kritikaan, eta Roland Barthesek grado zero deitzen da, oinarrizko euskera batua deitu dana, baina ez euskera batua termino gramatikaletan, baizik eta lenguaje literario habitable bat. Ze ordura arte zeudenak ziren, zelan hitz egiten du, zelan idazten du Leizarra, zelan Pero Abarkak, zelan Gabriel Arestik, eta zelan Jon Mirantes, idiolento deitzen dena, berak erabiltzeko moduko. Orduan, 80ko hamarkadan lortu zen lenguaje literario habitable bat. Da batzuk lan egin genuen horren alde, apropos, forma bat bezala, ez? Eta nire ustez, lortu genuen hori, euskaren 0 gradua, euskara batu literario homologable bat, itzulpenak posible egiten zituena, zen uste 80 arte itzultzea imposiblea zen. Eta, zer gertatzen da nire ustez, zer problema ikusten dut nik gero. Orain, nik entzen, bultatu naiz eta nire eskolako lagunek esaten dira, erretiratu egin naiz. Ez? Eta erretiratu, beste erretiratu egin lanean hasi, ez? Konturatzen naiz, erretiratzeko sasoean gaudela. Eta, balantze bat egin barra, zer lortu dugu, nire ustez, gu lortu dugu nahi genuena.
kultoa, kultista, manierista, gure literatura badauka manierismo bat, eta hori lortu dugu izatea euskera batua, da lenguaje literario komuna, ez da? Zer galdu dugu, zer ez dugu lortu? Horretan gutxienez barrakazta izan dugu, beste gauza politikan eta hori desastrea izan da, kompletoa, eta ez dugu zer lortu, ez da? Hor bentsa badaukagu oinarrizko idazkeraren 0 grado bat, euskera batuarekin, eta gaur argitaratzen den literatura guztiarekin, zer lortu dugu? Osea, zer ez dugu lortu? Bueno, ni ustez bidean galdu dira oso batzuk importanteak. Edozein hizkuntzak hizkera ahoskoak dauka bere musika. Nire aitik emamen hizkuntza oso aberatsa da. Eta eurekin hil da. Eta hori ez dugu lortu literaturara pasatzea. Ez dugu lortu edozein hizkuntzak dauka frantzes, 18. mendeko frantzesa, Richelieu ondoren akademia promozionatu zuena frantzes neoklasiko eleantorik oso importantea da. Baina frantzesez, arrezkero 1000 registro literario landu dira. Genetik egiten zuen forma baten, presidiarioen hizkera, beste baten. Eta euskera batuan, gure euskera literarioan, ez dugu, galdu dugu, ahoskotasunetik zetorren aberastasunen hori nire ustez. Eta salbuespenekin, ez dugu lortu, salbuespen da engeru, Nafarreratik saiatu zen hizkera literario, ahoskotasun hori rekuperatzen, egin dira alegin batzuk, oso gutxi, Bizkaitarren aldetik, adibidez nire ustez, balantzea desastrosoa. Galdu da, gure euskara milenarioaren musika hori ez dugu lortu idazten ikastea. Eta beste erregistro pila bat ere galdu da. Ramonen 100 metroren horren rekonozimiento, Guardia Zibila garderaz egiten dute, sozialki, ordan, euste registro, ahosko registro pila bat, imposiblea dira euskera literarioa. Ez da landu hori, eta nire ustez egiteko dago, egin behar da noiz bai. Eta nire ustez literatura ez da egitea lenguaje literario bat asmatzea herri batek eta denako horrela idaztea. Frantzesez ezin da 18. ereduaren arabera edo Balzaken forman idatzi. Literatura zer da? Asmatzea registro berriak. Eta registro nire ustez gure belaunaldian arrakasta bera da eskazien seinalea. Eta nire ustez edozein literatura dago barbaroen zain. Norretortzen da lenguaje berri batekin. Eta gai berri batzuk. Eta zera. Ni bintzat euskal literaturan ikusten dut gabezia, edo falta, ikusi ditudan barbaro bakarrak azkenengo 20 urtetan dira emakumeak. Miren Agurmeabe, Alain Agirre, Ide Rodrigo erakuntzako materialak, ez da zebea, gai aldatu dute, rollo intimoa, segure belaunaldia, intimidadea zegoen armarioa, eta gizonen aldetik. Emakumeek erretu intimidea eta lenguaje aldaketa bat egonda. Eta orduan, negintzat, faltan botatzen dut euskal literatura, barbaroak, etortzea barbaro benetakoak. Inkorrezio zera, ikusten dut, mundu guztia ultrakorrektoa dela. Eta politikan, nire benetan harrituta, ikusten dut telebistan, eta dena persona hona dira korrektoak, eta betiko fatxa dira inkorrektoak. Eta irautzaile guztiak,
ematen du zaindu behar dutela orden publikoa. Entzaren diskursoetan eta denak zer gauza politago esan, hori. Eta ni ustez, itxura aldatuta bezala dago zera, eta euskal literatura emakumeen gauzak uste ditut, sexu aldetik eta inkorrektuak, eta lenguaje, baina nire ustez, literatura, nire ustez, inkorrezioaren sinonimoa da. Osa, literatura berria eta nire bintzat, gure belaunaldiaren zer hori ikusten du, baina arrakasta izan zuen gure modeloak, eta orain zer, 16 urteko gazte batek ez du nahi entzun tipo interkulto, universitate interkulto, burgez baten bizitza, ez? Eta orduan, nik ikusten dut faltan dagoela literaturaren berritasun zer hori. Eta nien, adibidez, ez dakiz, hola idatzi edo beti, eta ez dakit bestela idazten. Ez? Eta orduan, faltan botatzen dut gazteek, norbetek egitea ejemplo bat ipiniko dut. Dago liburu eder bat, Ametsa Arzaiuzena, Inan. Baina, migrante bat, afrikanoa, berrera datorrena. Hori ezin da lenguaje hain ederrean ipini. Osa, euskararen edertasun hori, gaiarekin kontraesan absolutu batean dago. Hori zuz esaten gaizki egin da hola, denantziz, falta dugun zerbait. Ados, nator, lorpena ukazina da. Gabezia ere ukazina da. Gero bertze kontu bat da, literaturan gertatzen dena, eta gero euskal komunitatean egon daiteken, tentsio hori, ez? Orain zera, gauzak ondarroera ez. Ondarroera nera jerian edo leitean, edo zeran. Nire entzat horiek gauza normalak dira, gainera, hain zuzen ere, ahozko erregistroak ere, ez baititugu hainbeste. Hau da, registro kultoa, registro zera hori, aitita mumarekin edo zera hitzeiteko registroa, baina gazte registro bat euskeraz lehenago bat zegoen. Orain, ez dakit nekez, eta orduan, gazte horiek nola baitere beren herriko hizkerari begiratzea eta hortik kalako nola baitere eskolan erakusten dieten euskera hiperestandar edo estandar baino gehiago hiperfosildu edo zuzen, hiperkorrekto horren kontra egiteko zer bat egotea. Niri ez zait iruditzen enkezkagarria. Badakit, euskaltzen diaren agoitzak gaude. Eta badakit euskaltzen batzuk kezkatu direla eta kezkatuta daudela. Ni ez nago hain kezkatuta. Ni kezkatzen dagoena, da adibidez, gero, futbolari batek, nola baitere, bere zale guztiei agur edo aio errateko momentua, Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak eta non nahikoak direla, eta bere herriko jaia azpi euskalkietan egitea, ez? Hori ja ez zaita normala iruditzen, eta ez zaita normala iruditzen 20 urteko gazte batek euskera zezia, azia, eta 20 lerro txukun eta zuzen idazteko gauza ez izatea, edo 50 orrialdeko liburu bat irakurtzeko gauza ez izatea, eta gainera haren agintzen den euskera, haren agintzen den eredu hori, hainbertze kostatzen zaiguna, zuek bizi gu gero, nola baitere, denon artean eraiki den eredu hori, erabat arrotza izatea. Eta hori ja ez zaita normala ditzen. Eta
ez dakit, errodunak hasi beharko eduke bilatzen, baina igual hezkuntza sistemak badu erru puntu bat, igual euskera eta literatura irakasgaia itzulipurdikatu beharko litzateke goiti bera, eta berrasmatu, eta edukiz erabat aldatu, hori izan liteke bezera bat, igual Euskal Telebistarekin ez dakit zer indako duke. Ez dakit. Ez, baina Euskal Telebista aldatu beharko litzateke goitik behiti, eta zera bikoiztutako lanak eskaini, eta euskera estandarrean, euskera estandar gozo erregistrotan sartzen den batean, euskerari asmatu, euskera hori asma dezakegu edo saiatzen algara idazleok asmatzen, ere kanpotik ere norbaitek lagundu du. Eta hori hasi zen Euskal Telebista lan egiten, eta batean norbaiti burgatu zitzaion, hori alferrikakoa zela edo diru gehiagik askatzea zela. Eta ordua, eta horrek ere ez digu laguntzen inondik ere. Egonen badira, astean, dozena erdi telesail edo dozena erdi pelikula txukun bikoiztuta, eta erregistrotan sartuta. Lehenago, lehenbiziko produkzioetan, berdin mintzatzen zen ministro bat edo gaizkile bat, eta ez zegoen alderik. Eta euskal literaturan ere batzutan pixka bat hori gertatzen da. Berdin mintzatzen dela, zinegotzi bat herriko osoko bilkura, edo 7 urteko gazte bat porroa bilatzen ari dut. Eta hori ez da normala. Hori gure gabezia bat da. Eta hori segurazki euskalkietatik abiatuta zerbait egin genezake. Edo euskalkietatik edo gure buruaetatik abiatuta ez. Eta hori oraindik nik uste dut, baina hortan eta hirugarren gauza baten ere zurekin oso adoz nator. Barbaroan kontoretan batu genezake. Eta euskal literaturan gertatzen ari den fenomenorik interesgarriena azken urteetan da literatura horren feminizazioa. Eta agertzen ari diren euskal idazle emakume berriak. Eta proposamen berriekin, forma aldetik eta hizkera aldetik. Hizkuntza estandarizatzen da eta literatura estandarizatzen dela, hori ere beste zerbait kasutan gertatzen dela edo zerbait da, hizkuntza estandarizatu eta literatur modeak ere bai. Nondik aipatu dituzue barbaroak emakumeak dakarten mundu ikuskera berria plazaratzen dutelako eta mundu ikuskera hori normalean arbeidu barruan esaten zaren hor ere ordea neurri handi batean, bereziki azken belaunaldi honetan zendu idazle emakume handiak lehioak irekita astintzen ari bidenak berrikuntza nondik etorriko zuen euskarari. Bide horretatik, barbaroek ikusten dituzue, zuk aipatu dituzu beste klabe batzuk ere bai, komunitateak berak egiten dituen eskakizun horietatik ere bai, eta hor daiteke, nondik irudikatzen duzue. Nebentzat, usten ditut, euskal literatura, pizkata arroa, ez gustatu horako hausetan, proposatzea gauza nik egingo ez duena, baina kasu honetan ja treba beste errune, eta niri gustatuko litzaidake, nik beste gauza bat izan nahi dut, ari gara euskal komunitatea, baina nire uste euskal komunitatea da, ez da egia komunitate autodeterminatu badela eta erabaki dezakena zer, nire uste oso mugatua da eta gure egoera koloniala da. Igual inkorrektua dezatea, baina gure egoera koloniala da eta daukagu gainean erregea, eta daukagu gainean guarda zibila eta ejertzitoa, eta ejertzito espainol ez da la sierra de Gredos, ez da gauza natural bat, guarda zibila ez da Rio Guadalquivir, da gauza bat oso anormala, gainean daukaguna, eta ez gure kabuz ezin dugu ustez zer egin da.
Eta batzutan astutzen dugu, ze botere harreman ditugun hemen eta munduan, ez? Gazte bat dagoenean telefonoarekin, 16 urteko gazte nire semea, telefonoarekin, nire amama jainkoarekin, santu batekin, samamesekin zegoen bezala konversazioan, nire semea dago beste santu batzukin horre hitz egiten, berak ez ditu ezagutzen, ez dira, zitzen bera horrekin bizi da, ez da, gu bizi gara botere harreman handien azpiak, eta gure kultura ez da kultura libre bat, guk erabaki dezakeguna hau egingo dugu, eta hori. Baina, zer egin, muga horietan uste oso importantera jakitea politika, botere politika azpiak gaudela, eta konsientzia hori izatea, nahiz eta onartu, esklaboak onartzen zuen bezala, jarraitu behar zuela, bestela gaiztoa da psikopata bat zan, eskatasun nahi bat zuen, psikopata bat zala. Onartu behar dugu gure esparroa, gure espazioa, eta librea baina bezala, joan egiteko. Zer horretan, nire ustez, literaturaren esparruan, nire ustez, importantea da, saiatzea gizarte osoa hartzen. Hemen, Guardia Zibila segula ez du euskeraz, gaun metron ondo esplikatzen danez. Hemengo aberatzek ere segula ez dute euskerarik egin, Bilbo oligarkiak eta hori. Hirietan erderaz egin da historia guztia. Euskara izan da mendiko hizkuntza. Izbaten ezeko mendiko hizkuntza izan da, baserritarren, basoko jentearen gauza. Eta nahi badugu zerbait, ustez etorkizun bat, literaturan ere, politikarekin binkulatuta dago, ze behar dugu gizarte bat, igual, ustez nazioaren definizio goberena da, komunikazio esparru bat dela, ez da. Utzita, gauza kognitiboak edo komunikazio esparru bat. Komunikazio esparru hori ez daukagu naziorik, ez daukagu komunikazio esparrurik, eta, aber zelan sortzen dugun hori, politikoki ez. Ez oso importantea da. Eta gero, euskal literatura entzat, gizarte osoaren isla esatea planteatu duzu. Momentu honetan ez da gure lau txororen isla. Euskal literatura, sektore oso txiki batzuen isla. Eta gure zer egina da, horretarako teknikoki, formalki, ustez, registro guztiak zabaldu behar dira. Momentu honetan, zoritxarrez, euskera baserritarrak ematen du joan direla, eta da klase sozialen zere, burgesia txiki baten hizkuntza herri txikietakoa bat. Eta nire ustez euskera zabaldu behar ditu registroak. Forma aldetik, tekniko. Registro soziala gizartearen maila guztietan haber lortzen dugun, aberatzek euskeraz hitz egitea, ez? Eta imigranten gai hor dago, zen Durango bueltatu naiz, eta nire osoan gehiago entzuten dute jarabea euskera baino, ez? Durango. Edo hor parean ibiliko dira, eta, haber lortzen dugun behetik, klase langile hori, latinoamerikanoak, moroak, eta jende hori, euskalduntzea. Nik ez ditut ikusten inun, hartu kulturak euskaldunetan. Eta gero aberatzak ere ez dira segura euskaldunak izan, Euskal Herrian. Orduan, registro hori, Ibarra familia moizazten den euskeraz. Edo Guardia Zibilak, edo ertzainak igual, nik ez ditu hori ikusi ditut ertzen batzuk euskeraz. Baina nire ustez dago sozialki, badaukagu arrazo handi bat literatura moduan, gizarte
zuk esan duzuna, gizartearen isla izateko gure ezintasun hori gainditzea, eta ez bakarrik jente inteligenteak hitz egitea nobeletan, baizik eta jente arrunta. Eta gero nire ustez badukagu problema geografiko bat. Zer nazio bat da, hori komunikazio esparru bat. Eta hori gure herrian gezurra da. Hemen inok ez dauka hirearik ere ze pasatzen den mugaz bestaldean. Eta Nafarroa gurin gelditzen da. Hementzak entzuten ditut konversazioak eta ni harrituta gelditzen naiz. Ni gaztean nintzenean ez zegoen orain dagoen provincianismoa. Eta El Correo eta Diario Vasco eta lortu dute provincianismoa absurdo bat. Eta mundu nik entzuten ditu batzutan txisteak iputxe egun. Txisteak gusto txarrakoak ez. Eta baina nire ustez kolonizazio arron baten sintoma dira. Eta dago arazo gor bat, eta arazo partikularra literaturan, hori registroak eta registro dialektalak ere bai. Ze euskera batua, gipuzkera osatuaren forman landuzan, eta oso ondo dago, eta gero, nire ustez Nafarroan, ingeru, eta batek, igual patxiku beroen, batek inkorporatu dute gure hizkuntza milenario horren aberastasun itzela, inkorporatu dute, baina minoria dira, orduan galdu dugu musika pila bat, hizkuntzan. Eta iparraldean, Anton Luku saiatu zen, botolietan liburuak eta kritika hor izan zituen, hori frantzesa zala, hori. Eta Bizkaieraz, nire ustez, ez da egin lan hori ez. Gauza bada Bizkaiera, baina nire ustez, niretzat oso itxusia da ikustea eztabaidak batuan edo dialektoan, nire ustez hizkuntza bada. Eta batuan arazo badauka registro hauskoa ez jasotzea. Igual horregatik gazte horiek itzultzen dira bestera, baina nire ustez konfrontazio hori absurdua da. Dara konfrontazio tipikoki kolonial bat. Ezin dugu gainetik endu daukaguna, eta gure arteko txorradatan entregatzen gaela uste dute eztabaida horretan. Ahozko hizkuntza da, batuarekin hizkuntza bakarra osatzeko, eta ez badago zubirik arazo badago. Hori da, zubiri horiek ere egitzea, komunidade bat egon dadinaz. Nik uste dut, torkizuneko euskal literaturak segitu beharko duela, nahi eta ez, oraingo itxasoan igerri duten ez, eta itxasoa da, Josebak ere desiratu dugu bezalakoa. Eta orduan, hau da, idazleak hautatu beharko du, halako itxaso zakarrik ez balego bezala idatzi, itxaso zakar horren isla eman, itxaso zakar horren kontra idatzi, beti dira autu diferenteak, ez? Baina beti ere, komunitatearen edo irakurle komunitatearen, ez da iztunen komunitatearen, irakurle posible izan litezken eta egiazki badiren horien komunitatearen zordun izanen da. Nahi, edo nahi ez. Orduan, zer asmatu beharko du idazleak, nik uste dut, segitu beharko duela idazleak, nola baitere behar dura, bizkar gainean hartzen, eta saiatzen, zertan ari den, zer nolako irakurlegoa dudan, horren arabera, baita xarratzeko eta horri uko egiteko. Eta horren seitu beharko dugu, hobetzen, hizkera berriak asmatzen,
gai berriak asmatzen. Orain arte, zuk aipatu duzu bezala, barneko gai horiek, orain arte gizonezkoek egindako literatura sasiepiko horrekin, garbi dago, irakurle posibleen zati handi bat ez dela identifikatu. Zer gertatzen ari da momentu honetan? Zuzen ere, etortzen ari diren idazle berri hori esker, segurazki, irakurle mota bat lehenago identifikatzen betzena, guk idazten genuenarekin, honen aixeago identifikatzen dela. Eta identifikazio hori oso importantea da. Zeure burua islaturik ikustea nola edo gala irakurtzen aritzaren honetan, eta isla hori oso modu diferentetakoa izan daiteke. Baina hori oso importantea da. Orduan, hor daude gaien berrikuntza, forman berritzea, begiratzea, beti ere, kanpoan zer egiten den, itzulpena, orain arte aipatu ez dugun gai bat, baina itzulpena ikarra importantea da, eta nik uste dut ere azken urtetan euskal literaturan benetan gertatzen ari den fenomeno interesgarrienetariko bat, dela, itzulpenen ugaritasuna eta itzulpenen kalitatea. Haunitzik ikasten ari garelako, eta nola baitere idazleo, eta nola baitere irakurleok ere bai. Orduan, horri segida ematea eta hori areagotzea oso importantea da. Eta nik uste dut, izaera, nik uste dut, ambizioa, nik uste dut importantea da. Ambizioa, eta ambizioa izan behar du, ez bakarrik idazleak, irakurleak ere bai. Irakurleak ere izan behar du, ambizioa. Eta erronkei, erronkak onartzeko prest. Idazleak ere, idazleak ikustu taldura dugu. Itzulpena ikutu gabe utzi dugu, eta ikutu gabe makina bat makromundu batetik abiatu garelako. Oraindik etorkizuna irudikatzen dugunean asko, hogeita bat garren mendea, esatzen dut, eta hogeita bi urte pasa dira jadanik. Hogeita bat garren mendea abiatu zenetik horregatik amaitu genuen garrikuntzaz eta zen horretaz hitz egiten. Montse izan Vitoriak 10 urte eman zituelako makuten idazten, 10 urte pasa direlako argitaratu zenetik, hemendik 20 urtera esindiko dira beste batzuk ere hizketan. Egin zen hortaz, oraingo belaunaldi obszeno eta barbaro hori egiten ari denaz gogoeta egiteko. Obszenoa estenatik kanpo egon delako urte askotan eta barbaro berritzera ere badatorrelako. Bien bitartean, aste osoan zehar Martini izpide izango da, eta gaur mikromundu honetan makro bi ikaslerekin egon gara, mila esker, biei, gaurko tarte hau eskritzeagatik eta zuei guztioi ere, adi, hemen egontzen delako espero dut, niri gertatu ziren bezain aberats eta erabak gertatu izanak.